Proiektu handiek talde handiak eskatzen dituzte. Laboralkutzan ondo dakigu helburu garrantzitsuak lortzeko talentua eta pertsona desberdinen ahalegina batu behar direla eta haiekin elkarlanean jarduten ikasi. Banka kooperatibo gisa beste pertsona batzuen esperientziak entzune ditugu eta proiektu zoragarriak aurrera ateratzeko elkarren ondoan lan egiten dakiten beste erakundeena. Enpresaren, kirolaren edo kulturaren munduan bilatuko ditugu. Gustuko ditugun eta hobeto ezagutu nahi ditugun proiektuak eta profesionalak ezagutuko ditugu. Konta diezagutela zer egiten duten eta nola lortzen duten. Eta lehenengo aldiz egiten dituzun gauzetan, ez daukazu seguridaderik inoiz. Orduan, ez dituzu egiten. Nien esartuko hortan, ez da? Eta, batzutan ausardia eduki behar dezu, edo, ez zaude obligatua, ez da? Baina ausardia baldin badaukazu, segurtasun falta horrekin ere, behar bada bizitzak eramate zaitu beste pantaila batzutara, ez da? Zuzendari, gidoilari, idazle, kantari izan da, telebistan, teatroan, zinean aritu da, literaturan, musikan eta zailka ezinak diren beste 1000 abenturatan. Apaizak hobeto espedizioarekin Kanadara joan zen, itsasoa goldatu zuten iraganeko Kantabresen memoria berregitera eta Euskaldunon itsas memoria berreskuratzera. Ele antzerlana egin zuen Lauaxetaren eta Lorcaren, euskal eta erdal poeta fusilatuen bizitzak oinarri zituen ikuskizuna. Novela eder bat idatzi zuen, bere familiaren historia kontatuz, Rio Mundo izenekoa, eta eszenatokietan dabil orain kantu bat gara ikuskizunarekin. Baina bere izena-bizenaren atzean zer jarri pentsatzen dugunean, nera bezarotik egin duena da denoi burura datorkigun ofizioa. Izan ere, bertsotan hasi zen, bertsotan jarraitu du, eta bere izenaren ondoan jartzeko ofizio bat hautatu behar duenean, hori da aukeratzen duena. Geuk ere, horrela aurkeztuko dugu. Jon Maia, bertsolaria. Bat aukeratu behar badet hori aukeratu behar dez, hori da, hortik nator, eta hori da beti egin dudana eta egiten dudana. 12 urtekin hasi nintzenetik, gaur arte. Eta orduan hori da niretzat errexena esatea. Besteak abentura bezala dira, nik esaten dut bertsolaritza dela nire etxea, eta gero etxetik ateratzen naiz eta abenturak eukitzen ditut. Urretxun jaio zen 1972an, duela mende erdi, baina 6 urte zituenean familiarekin joan zen bizitzera gaur bizitoki duen herrira, eta han, Zumaian, bildu gara Jon Maiarekin, maiatzeko egun batez, hitz joku zentzugabeak alde batera utzi, eta 1000 aurpegitako ibilbide profesional apasionantea hobeto ezagutzeko. Euskal Filologian lizentziatua, euskal erakaslea, bertsolaria, dokumentalgilea, idazlea, musikaria, kantaria. Egin duen bidea, intuizioz, zenak gidatuta egin duela aitortu digu hitz egiten hasi garenean, berea duen naturaltasunez. Ez naiz bat ere estrategikoa, taktikoa, logikoa ere ez naiz. Horiek nire punto de bila bezala dira, eta egiten ditut gauzak pixka bat nire intuizioaz eta nire gogoaren arabera, eta gero baita ere konpromiso sozialaren arabera edo esango nuke. Gauz asko egiten ditut, pentsatzen dudalako egin behar direla. Horrek motibatzen hau gauzak egitera. Eta gero bai nire aldetik jartzen dudana, nire komponente personaletik igual da ausardia edo jakin mina, ikasi nahia, eta ezer ere jakin gabe ausartu gauzak egiten. Eta horrela egin ditut dokumentalak, egin ditut liburuak, egin ditut holako gauzak kantatu, baina ez daukat nire burua ez idazletzat, ez kantaritzat, zinegiletzat, baina egiten ditut. Rio Mundo novelan Extremadura eta Zamoratik etorretako etorkinen istorioa jaso zuen, tartean bere familiarena, eta berriak jaio ginen autobiografikoan berriz, bertsolari belaunaldi apurtzaile batena. Bidaia intimoak izeneko lehen dokumentalean korrika zen ardatza, eta gaztasati baten erabakitze eskubidea. Gutik zura dokumentalean egurraren historia kontatu zuen eta apaizako beton Ameriketara baleak izatzera joan ziren euskaldurena. Proiektu asko beraz eta askotarikoak egin ditu Jon Maiak, baina laboralkutzan ezagun egiten zaigun bereizgarri batek lotzen ditu denak. Geuk ere nahi diogu, berak bezala, gizarteari ekarpen bat egin.
Bai, nik uste nik artearen funtzioa ezin dut ulertu hori gabe. Nik ezin dut ulertu artearen funtzioa gizartearekiko loturari gabe eta gizartearen transformazioaren zentzuri gabe. Nik ez dut egiten literatura egiteagatik, divertitzagatik edo. De hecho, ez naiz asko divertitu idatzi izan dudanean, eta kriston lana izan dira niretzat 100 foliotik gora ja iruditzen zait. Askoz gehiago errespetatzen dut idazlearen ofizioa idazti nuenetik, lehen baino. Ze konturatu naiz ze lan dagoen hor, eta koherentziak mantentzea, tonoak, personaien zerak, perfilak, Eta, bueno, ni behar den motivazio handi bat, olako lan batean hasteko, liburu hori idatzi behar zela, edo utzi beharra dudala nire aldetik, ez da. Bai Rio Mundo, bai Berria jaio ginen, edo bai Apaizako Beto egin duenean Kanadako espedizioari buruz, inork apenas etzekilako ezer, gure historiaren pasarte erraldoi hortaz, ez da. 4 aldiz iritsi da Maia Euskal Herriko bertso txapelketa nagusiaren finalera. Bere markarik onena 2009an lortu zuen, 3. geratu zen ordukoan, baina urte batzuk lehenago, 97an, artean berde eta gazte zela, entzun genion bere bertsorik ezagunena. Etxekoei kantatu zien Maiak, bere familia erdaldunari, eta bereziki bere abuela eta abuelori. Euskeraz badakit, bertsoz darabilkit, dena zuengatik, alaxe dagokit. Denek kantatu duten ere ahotik, denek kantatu duten ere ahotik. Egun hartan, Jon Maiak ez zuen txapela jantzi, baina hainbat lotxa erantzi zituen. Denek kantatu dute nire ahotik esan duenean, ordura arte lotxatu egiten nintzen nire abizenetaz, lotxatu egiten nintzen nire amarekin gazteleraz hitz egitean bertsolarien aurrean, hori dena disimulatu egiten nuen, estali, ez nuen ezagutzen beste inor, ni bezalakorik mundu hortan, bertsolari bat gazteleraz ez nuen inoiz entzun, eta gero giroa ere halakoa zen, ezta? Eta orduan, egun hartan atera nintzenean armariotik, niretzat oso bertso intimoa zen, baina berehala kasik egun bertatik konturatu nintzen jende askoren historia zela. Eta hori gertatu zen. Eta hurrengo astetan eta pasada bat izan zen zer reakzio, eta gaur egun arte irauten duena. Plazan egoteko bere moduak ere gaur arte iraundu. Maila handi batean horrek eman dio izena, bere izanaz hitz egiteak, bere izenean, ez beste inorenean. Ni uste beti bihotza irekita agertu naizela plazara, ez da? Eta oso gardena izan naizela eta orain ere ematen ditudan hitzalditan eta desente ematen ditut eta nire esperientzia kontatzen ditut, hizkuntzarekin, identitatearekin, elkarbizitzarekin eta erabat irekitzen naiz psikologoaren aurrean egongo baniz bezala hitz egiten dut, hitzalditan eta elkarrizketetan ere bai. Ni ez naiz inorren ordezkari sentitzen, ni konturatzen naiz badagoela jende jarraitzen dauena, baina ez naiz inorren ordezkari sentitzen, ez naiz egitura baten parte eta zer. Ni niretzat naiz egun batean bertsotan hasi zen ume hura. Eta ni naizenan neuk eraiki dut, jende askoren laguntzarekin. Bidean ikasi dudanarekin eta lagundu didatenarekin, da irakatsi didatenarekin eta bizi izan dudanarekin, baina niretzat bereiztezina dira izan nintzen ume hori eta orain naizena. Orain ematen du igual, Jon Maia, ez da? Jon Maia zer da, hor dabil, kantua gara, itxasoa gara, ezakiz zer, gauzak esaten jendeari, baina nik nire bizitzatik esaten ditut eta nire ahotik. Eta ez diot inorri ezer inposatzen. Ni saiatzen naiz
ni naizenetik, nire esperientzatik eta nire bizipenetatik eta nire ondorioetatik mezuak helarazten, nire ustez mundu hobe bat izan dezagun. Ez pentsatzen nire karrera propioan ere. Bai pentsatzen dut, hilero pixua pagatu behar dudala. Hori noski eta egiten ditut lanak horretarako, nola ez, ezta? Baina ni beti pentsatzen dut oso lotua nago umetatik kontzientzia sozial horri. Eta saiatzen naiz nire ekarpena egiten. Behin biziko naiz eta nahi dut bizitza aprobetxatu aldudan gehiena eta aldudan gehien eragin. Baina beti nire ahotik eta nire izenetik. Eta ez dut espero jende guztiari gustatzea egiten dudana edo hori uste dut ilusio faltsua dela, ez da? Naita ere nekez bildu daiteke mundu guztiaren adostasuna eta plazan egon nahi duenak jakin egin behar du beste iritziekin bizitzen. Hori ere ikasi egiten da. Ni oso espuesto bizi naiz hortara eta disfrutatu duten intensidade berarekin sufritu dut ere bai. Da, hori nire akats bat da, horri oso lotua egon dala beti nire bizitza, ez da publikoaren onespena bilatu izan dut askotan, ni bertsotan hasi nintzenean gazteleraz pentsatzen nuen, eta nire bertsokera oso arraroa zan, nire uniberso imaginarioa diferentea zan, ez zetorren tradizioetik, berria jaio ginen liburuan esaten dena bezala, gu bertsolari in vitroa ginen, da beste dena amaren tititik zeto zen, bai ez bazan bertsolaritza behintzat tradizioa eta hizkuntza, baina ni ez da. Eta orduan bai bilatu izan dudala jendearen oneritzia, onespena, eta alderantzizkoa zenean gaizki pasatzen duen, ez da. Eta horrekin sufritu dut, xente, nire bizitzan. Baina egia da azalago gortzen joate zaizula edo bildurrekiko, horrekiko, guztiarekiko distantzia hartzen zoazela. Gene Hawkins gaztetxoaren eta Long John Silver pirataren abentura kontatzen dituen Altxor uhartea. Robert Louis Stevensonen klasikoa izan da beti John Mayaren bihotzeko liburuetako bat. Eta esango genuke, badagoela beregan halako espiritu abenturazale bat, bere karrera bueltzatu izan duena. Ez dut pentsatzen dakidanarekin konforme nago geratzerik edo. Orduan beti dauka gogoa zerbait berria egiteko, beti nago irekia eta askotan gauza batek besteak hartzen du eta aukerak etortze zaizkit eta aukera horien aurrean bai edo ez esan behar dedanean, normalean bai esaten dut. Eta gero batzutan namuten zeraz esaten, joder, zer egiten denik hemen, ez da? Zeinek agindu dit marroi hontan sartzeko edo aber nola ertetzen naizen, ze beti zaude oso espuesto, egiten dudan guztia publikoa da eta publikoarentzat. Orduan beti espuesto zaude kritiketara edo jendearen errezeloak edo gizu. Eta, bueno, baina egia esan da ez naiz da mutzen 50 urte ingo ditut aurten eta bizitzaren garaiontara nola iritsi naizen, zenbat gauza egiteko aukerarekin eta ze ondo pasatzen ari naizen, ez naiz da mutzen. Damutzen da dio, hankasartzeak, hutsegiteak, saihestezinak direlako, baina maiz segurtasuna erreskatuz, gauza berriak probatzea, hori ez zaio damutu. Nik uste arriskua daukazula bestela fosilizatzeko. Hau da nire pentsamentua, hau naiz ni, horrelakoa naiz ni, eta fideltasunaren kontzeptu tramposo bat ere bai, tramposoa norberarentzat, nahi esan. Eta nik uste dut horiek pentsamendu kaiolak bezala diala, horrelakoa naiz, punto. Ni holakoa naiz, ematen du ezintzerala bestera batetakoa izan, ezintzarela aldatu. Ni ez naiz damutzen egin dudan ezertaz, ni bai, ni damutzen naiz egin ditudan gauza askotaz. Ez dut pentsatzen dena ondo egin dedanik. Kasi gaztero damutzen naiz zerbaitetaz. Eta pentsamendu kaiola horietatik ertetzeko autua aspaldi egin duen. Ni beti nago prest ikasteko. Eta beti nago zabalik. Eta gero gustatzen zait, ni baino
hobeak direnekin elkartzea edo ni baino gehiago dakitenekin lan egitea. Eta delegatzea. Ausardia bertuterik importantena dela esan zuen Maya Angelou, poeta estatubatuarrak, ausardia behar delako ona edo justua edo eskuzabala izateko. Horretan ados dago Mayarekin, Jon Angelourekin. Behar bada ausardiaren definizioa da aldatu behar duguna, eta zabaldu. Ausardiaren kontzeptua ere normalean ulertzen den hori baino zabalagoa izan daiteke. Hemen ausardiarekin lotu dugu oso kontzeptu maskulinoak eta ez da, borrokara joatea, ez dakit nola, fisikoa, gauza horiek eta igual momentu batean ausartena da norbaiti eskua ematea edo norbaiti onartzea zerbait, o gaizki egin dezun zerbait onartzea edo hori barkamena eskatzea, zergatik ez, egiten dituzun minekin edo kaltekin hori ere ausarta izatea da, ez da. Negarreiten dudanean hortzaudezu, hor geldi niri so, eta nik ez dut sentitzen, negarrak egandoaz. Negarreiten dudanean hortzaudezu, beti hor geldi niri so. Ahots bete, ederra, 30 urteko ibilbidea abestientzako letrak egiten, karidadeko benta eta ezurbeltzak taldeetan esperientzia, Jon Mayak bazeukan musikan eskarmentua, baina iaz jauzi bat eman zuen esparru horretan, Kantu bat gara proiektuarekin, diskoa, liburua eta 2 ordu eta erdiko ikuskizuna. Niretzat saltoa bezala izan da Kantu bat gara eta pixka bat bilatu de salto bat izatea, ze musikalki egin ditut gauza karidadeko benta eta ezurbeltzak. Eta nahiko bide bazterretik joateko apustuak izan dira, baina kasu honetan nahi nuen salto bat eman eta probatu beste eszenatoki batzuk eta beste modu batzuk ere bai, eta orduan hasieratik saiatu gera haunditasun moduko bat ematen, antzokietan, jotzen, leku handiagotan, eta niretzat kristona izaten ari da hau. Batez ere ikusten dudalako etortzen den jendea ateratzen dela desberdin. Ateratzen da beste energia batekin, ateratzen da barre eginda, negarre eginda, eta saiatzen naiz jendeari ekarpen bat egiten, energia bat ematen, diskurso baikor bat ematen, eta gure burua definitzeko modu berriak, berritzaileak, inklusiboagoak eta bilatzen. Ideia bat gizarteratu nahi izan du Mayak. Asko aldatu garela euskaldunak, administratiboki eta juridikoki ere bai historian zehar, baina aldatu ez den zerbait ere bagarela, eta zerbait hori geure kantuetan dagoela beste inon baino gehiago. Denetarik izan gera, milaka urtetan izan gera, segurazki tribu batetik, etnia batetik eta oraingo autonomia o departamentu erkidegoraino denetarik izan gera. Eta izango gera, gerora ere. Segun ze gerra galtzen ditugun, irabazten ditugun, segun gure artean ze gaizki konpontzen garen oso ondo, segun koiuntura historikoa, hori dana beti egonda transformazioan edo beti egonda aldaketan. Baina beti izan garena hori da kantua, ezta? Kantua arima horren espresio bezala edo milaka urteetatik datorrena eta gaur podcast hontan aipatzeraino iritsi dena, bizirik. Erresuma bat izan ginenetik,
neolitikoan bizi ginenetik, errepublika edo nahi desuna izatetik, forma hoien guztien azpitik edo gainetik beti iraundu gure kantuak. Gerra, gatazka, arazo eta sasi guztien gainetik, aldaketa, transformazio, moda eta odei guztien azpitik, euskarazko hainbat kantuk mendeetan zehar iraundute bizirik. Kontzertotan jartzen dudan adibidetako bat izaten da, Bere Terretxeren kantoria, 15. mende hasierakoa. Norbaitek hori idatzizun borda batean, Xuberoako borda batean, kandela baten argitara. Ia seguru esan dezakegu hori. Eta zer gertatu behar izan da kantu hori 600 urtetan zehar bizirik mantendu dadin? Tartean gertatu dira gerrak, inbasioak, erresumak, autonomiak, gauza horiek denak, eta kantu horrek, borda hartan idatzi zuten kantu har, jarraitu du bizirik. Kantu hori norbaitek entzungo zuen lehenengo aldiz, persona batek, edo igual 100 personek, ez dakigu, nola aurkeztu zuten kantu hori, eta gero gogori gogo, memoriaz memoria, personaz persona, buruti mingainetik belarrira, eta belaunaldiz belaunaldi, eta mendez mende, iritsi da gaur arte. Zer da hori, ez da? Kate luze hortan dago nire ustez gure existentziaren sekretua. Unibertsalak, atabikoak, espiritualak, bitxiak dira kantuak, eta magikoak, 10 segundutan negarrez hasi gaitezke kantu batekin, emozioekin lotura zuzenagoa daukate eta horregatik diragian hain boteretsuak. Dena sentimentuak mugitzen du. Eta badakit hori oso matizatu daitekeela, noski. Baina sentimentua da hemen jendean mugitzen gaituna. Maitasuna eta hortarako kantuak behar dituzu. Hortarako behar dituzu antzerki obra, liburua, pelikulak. Eta relato bat sortzeko, eta laguntzeko jendeari bere kezkak, ametsak adierazten. Nun bestela, nun adierazi behar du jendeak bere sentimentua. Legebiltzarrean eskaino bat ez badaukazu zure izenean, ez da, nun esan behar dituzu gauzak. Esan behar dituzu kontzertotan, kalean, liburutan, pantailetan. Gizartearen ispilu diren eta gizarteari bere burua ikusteko ispilua ematen dioten kulturaren aldekoak dira gure gonbidatuaren azken hitzak. Kulturaren, kultura adierazpideen eta guzti hori saretzen duen ehun hauskorraren aldekoak. Eta gero gauza asko tratatzeko kulturak ematen digu nire ustez beste logika bat, ez da berdina gauzak esatea kantuen bidez, antzerki obren bidez, o pelikulen bidez, o liburuen bidez, o dantzaren bidez, o margolanen bidez. Edo esatea txostenetan, deklarazio instituzionaletan, ez da gizarretan, ez da berdina. Eta nik uste kulturak funtzio importantea daukala, bai iraganeko zauriak ixterako garaian, eta bai etorkizuneko gizartea irudikatzeko garaian. Eta ez zaio ematen leku estrategiko hori, ez da? Hori aurrekontuetan eta ere ikusten da. Eta ez zaio ematen, eta bueno, baina gu segiko dugu, ez da? Kantuak egiten, liburuak idazten, eta... Segitu zertan, ez da erraza esatea, inoiz ez da jakiten Jon Maiaren hurrengo proiektua zein izango den. Euskaraz izango dela hori ziur. Euskerari gabe ez naiz inor. Nire publikoa, nire lana euskerarekin da, euskaraz, euskeratik, euskerara, esaten den guztia, ez da? Baina bai, abentura honetan segiko dut denbora askoan, eta niri ere gustatzen zaitez jakitea zer egingo dudan. Baina zorionez, gauzak egiteko aukerakin iritsi naiz. Datorren urtean egingo ditut, datorren hilabetean egingo ditut 50 urte. Horrari naiz gestionatzen, hori nola digeritu. Ze angustia ematen dit, gauza asko nahi ditut egin. Eta ez dago denborarik dena egiteko. Eta gauza piloa nahi ditut egin oraindik, eta
batzutan gehiegi ansiedadea sartze zait. Batzutan sentitzen dut 4 edo 5 bizitza dauzkadala paralelo. Momentuz, Castellanoak izeneko dokumentala dauka esku artean, eta saio guztiz berezia uda honetan Nafarroan. 5 urte betetzen dira aurten, Gaztelako koroaren kontra matxinatu ziren azken nafarrek Amaiurko gaztelu baltza galdu zutenetik, eta emankizun berezia prestatzen ari da Amaiurko herriak berak eskatuta. Kantu bat gara ikuskizunarekin ere, esenatokiz esenatoki jarraituko du datozen hilabeteotan, eta gero batek daki, beste disko bat ere ba omen duela esan digu, akaso kajoi baten betiko geratuko dena. Hainbat dira Jon Maiaren interes, gogo, ideia proiektuak, bere Zumaiako etxean elkaragurtu dugunean ikusi ditugun olatuak bezain beste, eta denak nahiko lituzken abigatu, intuizioa lemazain, bere ontzi propioan, abentureroen espiritu adoretsuarekin.